suposatzen du. Reibindiketeko gauza asko dakuz, danok dakigu berdintasune azkenien legien aurrien erreza da esatie papeletan erreza da, bai gero errealidadien desberdintasun ondino nabarmena. Kalera urten dugu, konserberetakuek, dendarizek, udalekuek, ikasleek eta irakasleek, etxez-etxeko langileek, sindikalistak, amantala balkoian eskeri duguna, jubilauek. Hemen gaoz eta ez dugu atzera egingo. Emakumeak, zutik, gure kateak, hautsiz, nuegarrekin bane.